Jaunaren bakearen poza zuekin, senideok. Igande honetan, Jesus jaunak bere erregetza nola bertan den adierazten digu. Eta guk, Aita Santu Frantziskoren eskutik, bere nahia nola jakin ikasten jarraitzen dugu. Ikusi dugu aurreko egunetan, discernimentuak zein garrantzia handia duen guretzako. Sentimenduak, ideiak, nondik datozen eta nora eramaten gaituzten jakitea erabaki hor zaigu beti. Gaurkoan lehenengo osagai bat kontutan hartuko dugu, eta hori otoitza da. Ongi bereizteko otoitz giro eta egoera batean behar gara aurkitu. Espirituak ongi aztertzeko ezinbesteko da afektuak deika ditugula, jainkoagana jotzea apaltasun eta etxekotasun zentzuz. Adiskide batekin hitz egiten den bezala. Pentsamentuen mundu soiletik areago joateko, jaunarekiko intimitatean sartzea beharrezkoa da. Santuen sekretua jainkoarekiko hartu eman estua da, nongero eta argiago duten jainkoari atsegin zaiona zer den jakitea. Benetako otoitza jaunarekiko familiartasuna da. Beraz, ez da otoitzak loro batek bezala botatzea. Benetako otoitza jaunarekin dagoen hartu eman maitekor eta konfiantzazkoa da. Beldurra eta zalantza izaten dugu maiz, ea jaunak ezote duen gure ongia nahi. Gertutasun horrek zeharo uxatzen du beldur hori. Samintasuna eta egonezina kentzen dizkiola saiakera horretan dagoen lagunari. Discernimentuak ez du erabateko ziurtasuna bilatzen, helburutzat bizitza duelako. Eta bizitza ez delako bat ere logikoa izaten. Pentsamolde batean ezinezko izaten da gertakariak erabat kokatzea. Nahi genuke jakin modu zehatzean zer egin, eta zerbait gertatzen delarik ez dugu behar bezala erantzuten. San Paulok honela dio. Nahi dudan ongia ez dut egiten, eta nahi ez dudan gaizkia egiten dut. Ez gara arrazoi huts, ez gara makinak. Ez da aski agindua jasotzea, haiek zintzo betetzeko eta kito. Laguntzak bezala jaunaren aldeko erabakitzeko oztopoak batez ere afektiboak bihotzeko kontuak dira. Esanguratsua da benetan Jesusek San Markosen evangelioan egiten duen lehen miraria exortzismo bat izatea. Kafarnaumgo sinagogan gizon bat deabruarengandik askatzen du, eta jainkoarekiko zuen sasi irudia kentzen dio. Gu ere Satanasen hasieratik eman zigun sasi irudi horretatik askatzen gaitu. Gure zoriontasunaren aurka dagoen jainko bat. Deabruak badaki Jesus jainkoa dela, eta horregatik bere menpe daukan gizonak hala dio. Gu galtzera etorri ote zara. Tamalez, egun, kristau askok gauza bera pentsatzen dute. Jesus jaunaren seme izan daiteke, baina zalantza ere berak gure zoriontasuna nahi ote duen. Are gehiago, beldur dira Jesusen proposamenak bizitza ondatzea dakarrela. Gure desioak zapuztera etorri dela, gure amets ederrenak itzaltzera. Eta pentsaera horiek batzuetan gugan ere erne daitezke. Jaunak gehiegi eskatzen digula, horren beldur gara. Benetan ez gaituela maite, hori uste dugu. Gogoratuko duzue ordea, jainkoarekiko gure lehen topaketan poza zela ezaugarri nagusia. Jauna otoitzean aurkitzen dudanean poztu egiten nau. Gutako bakoitza argitsu bilakatzen da, eder. Tristezia eta beldurra aldiz jaunarekiko urruntasunaren seinale dira. Bizian sartu nahi baduzu
bete aginduak, esaten dio Jesusek gazte aberatsari. Zoritxarrez, gazte horrentzat hainbat oztopok ez dio utzi bere bihotzeko desioa betetzen, maisu onari jarraitzen. Gazte saiatua, eraginkorra, Jesus ikusteko erabaki hartutakoa, eta eraberean afektuetan zatitua. Berarentzat aberastasunak gehiegizko garrantzia zutelako. Jesusek ez du erabakitzera bortxatu, baina kontakizunak dio Jesusengandik triste urrundu zela. Jaunarengandik aldentzen dena ez da inoiz pozik, naiz eta eskura hainbat ondasun edo aukera izan. Jesusek ez gaitu inoiz behartzen, inoiz. Berak bere nahia adierazten dizu. Bihotza irekiz dena erakusten, baina aske uzten zaitu. Eta hauxe da Jesusen otoitzeko gauzarik ederrenetako. Uzten gaituen askatasuna. Beragandik urruntzean ordea zerbait txar eta tristearekin geratzen gara. Gugan zer gertatzen den aztertzea ez da batere erreza. Itxurak iruzur egiten digulako, baina jaunarekiko konfiantzaz zalantza eta beldur guztiak urtu ditzake. John Henry Newman zainduak ederki dio, bere argi maitagarrira gure bizitza gero eta harkorrago egiten duela jaunak. Santuek bere argiaren isla dira, eta beren gestu xumeetan jainkoaren presentzia maitetsua erakusten dute. Ezinezkoa zirudien hori ahalbidetuz. Senar-emazteak bizitzaren poderioz elkarren antza hartzen dutela esan ohi da. Otoitz bihozkorrak beste horren beste egin dezake. Pixkanaka, baina modu eraginkorrean sumatzen hasten gara, gure izaeraren sakonetik ernetzen ari dena. Jesusi bihotza ireki diogunean bereiz dezakegu noiz den bera, eta noiz gu zerbait eskatzen dutenak. Senideok, espirituari gugan lan eder hori egiten utz dezaiogula. Igande eta aste bikaina izan dezazuela, bere argitan.